Ezin dizeta etorri, entzuli dau, gogola segunda etorteko, baina imposible zeiako etortie. Badakizu urtero kristo lasterketak etxen dezela, eta gatera saltoakin eta iretzen da, baina imposible zela. Eta beste baranta guran, azkeneko bueltan Dozala estotik dute azkeneko buelti da Eta gauzio bero endi ¡Vamos, vamos, vamos! Gotxo ondo da irugarren hor Ariana Pellai Hogeita zazpi, elugara Ariana elugara Gotxo elugara Txalo bero bat, egotxe dire bat, oso ondo. Beraz, Garmendia eta Ariane, finalerako, txartela lotu da. Astiro, astiro, mesedez urten pistatik, eta barrure, hogeita bat orzala bat, Nari, Kaldizie, Behorra, Maite Eganin dagoela, hogeita bi dozalagaz, Juli, Ainhoa ganin doala, eta bederatzigarren dortzalagaz, Los Arnaldo ganin doala. Pistara mesedez, irterara, Dale, con 10 millones,